Mondragon Unibertsitatea Plotina proiektuan murgilduta dago, genero berdintasuna helburu duen proiektua. Eta honen arira, hainbat ekintza egin dira unibertsitatean. Besteak beste Mondragon Unibertsitateko erabaki organoetako langileak bildu dira berdintasunaren mesedetan egin beharreko aldaketak azaltzeko. Proiektuan sedea zein den, berdintasuna sustatzie ikerketa garatzen daben erakundeetan. Orduan bada proiektu bat sustatu iten dituna berdintasun plan berritzaileak eta bakoitzan errealitatera egokitutako planak diseinatzi eta horiek martxan jartzea, hori da berezitasuna. Gure misioa gizartea eraldatzea da eta horretarako behar beharrezkoa da emakumeen papera indartzea bai ikerketan eta bai zientzia arloan. Eta horregatik sartu gara Europako beste sei erakundekin Plotina proiektuan. Funtsezkoa iruditzen zitzaigun gaurkoa moduko saio bat egitea, danak ere kontzientzia hartu dezagun, datozen lau urteetan berdintasunaren inguruan Mondragon Unibertsitateak egingo dituen urratsak zein izango diren, urrats sakonak izango direlako eta gaur hemen zeuden pertsonak hortan gako izango direlako. Bestalde, Eskoriatzako kampusean unibertsitateak indarkeri kasuen aurrean izan beharreko protokoloaren inguruko hitzaldia eman da. Azkenen erasok toki guztietan gertatzea indarkeria edonon dago eta unibertsitatea ez da atzien gelditzen. Orduan beharrezkoa da protokolo bat egotea erasoien aurren erantzun bat emateko eta erasotuei babesa emateko, ezta. Eta azkenen baita protokolo hortaz gain erasoien erantzuteaz gain baita ikasleengan eta irakasleengan sortu kontzientzia eta saiatu erasoiek saiesten edo erasoiek prebenitzen. Eta denok testu inguruai buruz hausnartuz eta hola, aber aurre haite deun. Jendeak unibertsitatean ikasteak ez du esan nahi ez denik matxista edo ez denik homofoboa, eta askotan ados egon gaitezke protokoloaren beharretan, baina gero neurriak hartzen hasten direnean, ohikoa da jendeak pentsatzea exageratua dela hartzen ari garen neurria, edo benetan ez zela inbesterako, edo zalantzan jartzen direla egoera horiek bizitzen dituzten pertsonen testigantzak, agian asmatu egin du, agian ez dakiz zer hori, gizartean bezala unibertsitatean ere gertatzen da. Prozedura bat eukitzeak edo tresna bat eukitzeak, alde batetik, unibertsitatearen aldetik badakarrela aitortza bat errealitate bati. Hau da, ikusarazi egiten dugu eta onartu egiten dugu gure artean badaukagula arazo bat indarkeriarekin lotuta eta beraz hori bada alde hon bat. Eta bestetik, tresna bat ematen digu bai horrelako egoera bat bizi dutenek erabiltzeko modukoa dela badakitena eta bestetik ere prozedura hori nolait aplikatu behar dutenentzako gida moduko bat da, ez? Edo jarraibideen sorta bat da, ez? Baina nik uste dut batez ere prozedura bat edukitzeak esan nahi duela aitortzen degula, arazo bat daukagula eta tresnak behar ditugula egoera horiei aurre egiteko.